aintzina. Hau da, gauza guztiek hizketan zekiten garaiean, animaliek, landarek, bizidunak hizketan zekiten garaiean, ardiek ibiltzen ziren balarretan da mendian bere kabuz, inoren esanetara. Tan ondo moldatzen ziren. Baina egun batean, bazi joazten, tipitapa, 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 mendian barrena, belarra jateko asmoarekin, belar berde mordo baten aurrean aurkitu, aboa ireki, eta belarra jatera joaztela, belarra, kantuan hasi zitzaien. Aurrera goxoago, aurrera goxoago. Ardiek hori entzun eta aurrera bagoaz, belarra goxo egongo da. Eta hori egin zuten aurrera jo. Tipitapa, tipitapa, eta berriro, belar berde mordo goxo baten aurrean aurkitu. Belarra jateko asmoarekin, ahoa ireki zutenean eta koske egitera zijoaztela, belarra kantuan hasi zitzaien. Aurrera goxoago, aurrera goxoago. Ardiek berriro ere, aurrera bagoaz, belarra goxoago egongo da. Tipitapa, tipitapa, aurrera egin zuten. Ulaxen eman zuten egun osoa. Eta konturatzeako, eguzkia iskutatzen hasi zen. Eta eguzkia iskutatzearekin batera bazetorren gaua. Eta gauarekin iluntasuna. Eta noski, ardiek, lo egiteko asmoarekin, zuhaitz baten azpian jarri, eta horretan jarri ziren. Baina, ez dakit, gozearekin lo egiten saiatu zeaten, baina ez da erresa ez, tantxe zeuden lo hartu ezinik. Halako batean, emakume bat pasazan beraien ondotik. Txikusi eta, hombre, ze mentxe ondo, belarra papo jandagero, mentxe deskantxuan, earki zaudete. Ez dugu bat ere jan, belarra jatera joan eta belarra kantuan hasten da. Aurrera goxoago, aurrera goxoago. Emakumeak hori entzun eta hortan aldabil belarra. Bihar, berdin jarraitzen badu, zuek erantzun. Eta belarrira sekretua kontatu ziren. Urrengo goizian, zertxo bat loinda gero, lehenengo eguzki izpiarekin batera, ardiak azkeneko indarrekin, altxa eta belarra jatera joan ziren. Tipitapa, tipitapa. Belar murdo baten aurrean aurkitu. Aboa ireki eta belarra jatera zijoaztela, belarrak kantuan berriro ere, aurrera goxoago, aurrera goxoago. Baino ardiek orduan erantzun zuten. Bertan goxo, bertan goxo, bertan goxo, goxo do. Eta belarra jatea lortu zuten. Taula eman zuten eguna, handik aurrera belarra jateko bazekiten sekretua. Baina gauza bat eta sortu ziren ere. Emakumeare kontatutako sekretua, emandako aholkua, oso baliagarria egin zitzaiela. Eta erabaki zuten emakume horren inguruan ibiltzea azkarra baitzan. Eta alaxe sortu zen munduko lehenengo artzaina. Egontzenak kontatuko du gertatutakoa. Egonetzanak kontatu dezala entzundakoa.